behintzat bi garaipen lortu zen dituela, baina aste batzuk zara mazkin pixkat diskutatuago, eta gaur berriz ere lehian egon zara, nola junda gaurko etapa? Bueno, uste dut orain berriz nagoela egoera fisiko egokian, eta gaur oso ondo aurkitu naiz, korte batean sartu naiz, eta gero esprinean ja nekien ez neukala aukera asko, así que saiatu naiz lehenago, baina ez da izan posible. Nola junda gaurkoa, gaurkoa zuretzat nahiko aproposa zen, teknikoa, bihurria, gora bera une oro, disfrutatuko zenun, zeupongo? Bai, asko disfrutatu dut, uste dut zirkuito oso egokia zen niretzat, baina azkenean korte nirekin batera zegoen jendea oso indartsu, eta ahal dugun egin dugu, baina azkenean bigarren postuarekin geratu gara. Hilabete terdi denboraldia amaitzeko, zer espere duzu 6 hilabete hauetan, 6 aste hauetan? Ez dakit, azkenean ja jendea oso nekatuta dago, uste dut orain zerbait gehiago egin ahal dugula oraindikan, baina azkenean lasterketak gutxi geratzen dira, así que aukera, ja ez daude hainbeste aukerak lehen bezala, baina espero dugu zerbait egitea. Zorionak. Mila esker.